dizuegu. Apaingarriak. Apaingarriak dira, adibidez, lepokoak, belarritakoak eta eraztunak. Eraztunak normalean ezkontzetan oparitzen dira edo ondo jazteko. Normalean belarritakoak txikitan egiten digute zurra batakoak. Batzuetan lagunak lepoko bat jazten dira, best friend jartzen duena. Eta erabiltzen dira une berezietan eta festetan. Eta Konparsa. Festetan ongi pasatzeko jendeak konparsak sortu zituen. Adibidez, inauterietan, urtebetetzetan eta bar. Gainera oso polita da ikustea familiarekin edo lagunekin. Mozorroak jartzen dira eta dantza egiten dute. Espero dugu gustatzea. Kaixo lagunok! Gaur blogean idatzi duguna kontatuko dizuegu. Osasuntsu egoteko taitxi egiten dute txinatarrek. Arte martzial horren funtsa mugimendu biribilak, motelak eta leunak egitea, dantza balitz bezala egitea. Beti arnasketa erekin koordinaturik arnasketak gorputza eta adimena lasaitzen laguntzen du. Omen du. Lasaitzeko ez ezik gihar batzuk gortzeko eta sasoian.